Haserrea, frustrazio eta impotentzia irudikatzen duen elkarretaratzea gauzatu dira gaur goizean. Euskarak jasotako azken kolpe judiziala salatzeko 118 udal elkartzen dituen uemak deituta gogor kritikatu dute. Hemendik aurrera udalek apenas izango dutela tresnarik euskara lehenesteko. Adostasun sendoak eskatzen ditu honek, euskarak lege babesa behar du, euskaldunok justizia merezi dugu. Egunerokotasunean euskaraz biziguro alako. Jaurlaritzari geixo, destituzioei geixo eskatu beharko genekeela. Apurka lan egin behar du zergaiti bestela. Muga horiek hausi behar dira. Otzaigun inporta benetan hizkuntza, dala gure harima, edo zer gertatzen nahi den, baina ez geha benetan hori. Epaia larria da, euskara bigarren mailako hizkuntza izatera kondenatu nahi izan dute beste behin. Euskararen ofizialtasuna bera eta azken hamarkadetako hizkuntz normalizazioa auzitan jarri dituzte. UEMako presidentea Kataunen egindako adierazpenak entzun dituzue. Euskadiko udalak euskara lehenesteko ia tresnarik gabe utzike duen ebazpena ezagutu dugun aste honetan, gaur 118 euskal udal batzen dituen uemak deitutako elkarretaratzeak dira albiste udalerri askotan. Epaia larria dela adierazteaz gain, mugarri izan zen udal legearen aldarria egin dute, euskara larrialdi egoeran dagoela gogoraraziz. Oiana Sarasola hor, Tolosan, eragile ordezkari askok egin dute bat mobilizazioarekin. Bai, uemak deituta, hemen Tolosako udaletxe aurrean elkarretaratzea egin dute, 200 gora lagun batu dira hemen, euskara jasaten ari den eraso judizialei aurrean protesta egiteko. Tolosaldeko udaletako ordezkariekin batera, hainbat herritar ere gerturatu dira udaletxeko plaza honetara protesta horretan parte hartzera salatu dute, gorenaren erabakiak bigarren mailako hizkuntza izatera kondenatzen duela euskara, eta salatu dute baita berdintasunik ezean parekidetasuna bera ere heriotza zigorra dela euskararentzat. Euskararentzat justizia, lege babesa eta arnasa eskatu dituzte, eta esan dute orain arte egin bezala eurek ere euskara lehenesten jarraituko dutela euren egunerokoan. Ordu laurdeneko elkarretaratzea txalo zaparrada batekin bukatu dute hemen. Milaka euskal herritar atera dira gaur kalera protestaka, Tolosan, Ataunen, Bakion, guztira ia 100 udalek heldu diote uemaren deialdiari. Euskara lehenesteko aldarria uin baten moduan zabaldu da herriz herri. Nik egunerokotasunean euskaraz biziguro alako eta... Guiz euskerian alde, torregatik etorri gara. Hain larria dela gaia, orduan erantzun bat eman behar da gora. Espainiako Auzitegi Gorenak euskararen inguruan emandako azken epaia salatu dute gaur udalek, euskalgintzako eragilek eta herritarrek. Hombre, oso gorra. Hori izan da lerokeri bat. Voxen ekimenez, udalegearen dekretu gehienak baliogabetu baitituzte. Adostasun sendoak eskatzen ditu honek, euskarak lege babesa behar du, euskaldunok justizia merezi dugu. Erantzuna beharrezkoa dela diote Aiotak eta EH Bilduk. Reakzio gogor bat behar du, indartsu bat behar du, ez? Ez bakarrik talde politikoen eskutik, baita hizkuntzarekin lanean ari diren eragilekin. Ezin dugu begira geratu gertatzen ari den guztiarekin, eta uste dugu badela momentua erabakigarritasunez eta erabakitasunez aritzeko. Elkarretaratzeetan zinegotziak eta alkateak ere izan dira. Euskera ez balima daba, herri egiten gaituna. Badela garaia defendatzeko herritarron eskubideak. Garbi daukeu gure herrietan euskeraz bizi gehala. Euskera edozein epaien gainetik dagoela. Euskalgintzak mobilizazio gehiago dituko ditu hurrengo egunetan, uemak parte hartzeko dei egin du.